Bueno, Latxalbado izeneko proiektu hau sortu zen duela 4 urte, eta ezen sortu proiektu izaera batekin, baizik eta bueno, asmo batekin nik gordeta neuzkan abesti batzuk plazaratzeko. Eskakitanen lekua etzaukatenak edo beste bide batetik ikusten ditunak gehiago. Bueno, hau zintzilik orain txarritaratu berri deten lana, izan da pixkat lan horren proiektu horren azkuntzaren emaitza bat, ez, evoluzio natural bat eduki du eta momentu batean ikusi dut beharra banda batekin batera abesti hauek jantzi eta estudio batean grabatzeko, ba pixkat estudioaren detaile tekniko guztiak asko zainduta. Inaut Gaztainagaren Gaztain estudioetan grabatu dut eta abesti bat grabatu dut Meka estudioetan, Iñaki Salvador eta Eduardo Salvador musikariekin batera. Hauek dira nire aita eta nire osaba, gertu izan dituen musikariak dira eta niretzako lujo bat izan da beraiekin kontatzeko aukera izatea. Eta bueno, ba, lan honi zintzilik hartzaren arrazoia izan da pixka abestiak mana-manan aztertuz eta zentzu bat bilatu nahian, ikusi nuen abesti guztien hildoa ari bat zela, ez? Lokarri bat zegoen, korapilatzen zena, askatzen zihoana, eta hor ikusi nuen diskoaren kontzeptua lantzeko aitzaki bat, ez? Bideoklipa zintzilik abestiarekin egin genuen, islandiatarrekin, eta pixkat aipatzen den kontzeptu horri lotuta, ba, haurtzaroak dakarkigun fantasiaren mundu horrekin lotuta dihoa, irutzen zailako sorkuntzarekin ere oso lotuta dela askatasun hau, ez, aurretan dagoena. Eta bueno, ba, gero aurkezpenari begira, kontzertu gutxi batzuk eskintzeko asmoa badaukat, baina oraindik ezin ditut datak iragarri eta bueno, laster izango duzuen ere berri. Eta espero disko honekin asko gozatzea, ze bueno, mimo handiz egindako lana da. Eta besterik gabe, horixe.